Erazu, Matil, nahi oso gaia aintzinetek ezautu, ala azken mementuan? Azken mementuan azki da, ba. Aintzinetik benzotan azta meita. Eta nola egiten zauzu, ola, rapustia edo? Besterei rapustia, fite egiten da? Ha, ikusita? Ze ikusita? Eta gauza nola den, elduer, komatzen aintzinean ikusi presunat eta engeinean. Matana? Engeinean? Entzio hortan mutik bat ikusi, tolako zuhurra hundi batekin, eta galdeinakon. Zeu gizena, eta arek, nin sano. Zuhurra guzio gizena, no? Eoiten zira, beha, zure auzokoak edo berze pertsulariak ze erran duen? Zeura, erbustan mateko. Hak eman eta egiten duzu zuke rapustia, ala hua aidelaik? Aidelaik. Guk usaila dugunak ezautzen duen, bapre, hasi hortuko, lehemisiko rimatek, ze, non finituko den, ta. Gu ezke emaztia bezala, emaztiak galdia entzun gabere errepustan batean azten dien. Gu nahi ulenik entzun, ten arabera. Zui eta alegia gale ma aire airo sartu, eta zui eta serio sara ma aire tristia. Eta airea hoi ez dakirinik, hoi bere zeldu dena da, guk bersotan hasi orduko airea hasi eta zautzen du hitzak zenbat hitz nombre behar den. Airea hartan zuzien hiltzeko, pixkak gora bera. Kantu zaina izala ez zautzen du, gian luzea iduan edo laburre iduan neurri hartzeko, hoi da txarrena, usai ez du nahi txat. Zerri mastikabea zerrazu. Ba, ba, iztikoa hili gozu, alde guzita. Behozu, hitzak bentsatu, neurri hartu, eta... Hoi, usai ez duen batek ez duitena, nahi zen bat eskola izan zare. Horren bere ezin behar du. Han, beti gai serio zetzen dola ere, eta lazka hori txiki da biak, gugu maiz gai harintzko hitza ematen genduzte. Eta lazka hori txikiri galde nintzioten, zertako ematen duzte, beti zuen biak, elgarrekin hola hantza. Ba, mikroainatik, handi batekin emanta mikro, korata behera, hili behar ezaten da, tola gu ari genien, beti neurre bila ungidu. Nazkin!